Ni idaztenaz eta orduan idatzi egin dut zuentzako. Bidaia bat egin dut eta bidaia hori oparitu nahi diot irakurleari. Xabier Leteren poemak izan ditut bide lagun, eta geldialdi zoragarriz bete dut bidaia. Bere jaioterria Oiartzun erakutsi zidan Arantxa Letek. Bere bizitokia Urnieta Santi Sánchezek. Bi horietatik gertu, Miramonen ia bigarren bizitoki bihurtu zitzaion ospitaleko pasilloetan ibili nintzen Felix Zubia medikuarekin. Bidaia hau baina aspalditxo hasi zen. 14 urte bete eta egun sentiaren esku izoztuak jaso berritan. Orduan hasi nintzen ibilian, eta harrezkero, batera eta bestera, atzera eta aurrera, geldialdiz geldialdi iritsi naiz gaur arte. Bidaia ez da bukatu, baina nik amets bat bete dut. Oparitzat jaso nuen neure amarengandik Xabier Leteren azken poema liburua. Liluraz irakurtzen dituen lerroak hasieran, urteak pasa ahala, gero eta hobeto ulertzen dituen. Unibertsitatean hasi eta poemak idazten dituen barra-barra. Hemen zaudeten batzuekin, elkarrezketak, momentu gogoangarriak eta etxea konpartitzen dituen bitartean. Gradu amaierako lanerako neure poema horiek berri irakurri eta pentsatu nuen. Babesa bilatu dut berba hauetan. 14 urterekin jasotako egun sentiaren esku izoztuak liburuko poemak ere behin eta berriro berrirakurtzen dituen. Eta deskubritu nuen Xabier Letek ere bere poemak zituela babesleku. Ordurako, basebilen honekin lotutako ideia bat nire buruan. Sorkuntza lanek izan badutela funtzio terapeutikoa. Makalaldi fisiko zein emozionaletan, poesia idaztea salbabide bat izan daitekeela. Xabier Letek urte asko eta asko pasa zituen gaixo, eritasun degeneratibo eta kroniko batekin elkarbizi beharrean. Eta bai, 14 urterekin sumatu ez nuena, karrera bukatutakoan, 22rekin baieztatu nuen. Xabier Letek hitzaren bidez, sorkuntzaren bidez baretu zituen bere min eta kezka batzuk. Poesia zaurien ukendu izan zen berarentzat. Liburu honen prozesuan sostengu izan den lagun on batek aurkeztu zidan Joserra Gartzia, eta hura sortea nirea. Hortxe abiatu baitzen bidaia honen 3. prozesua. Lehenengo, liluraz jasotako oparia izan zen. Gero, unibertsitaterako lana. Eta orain, eskuartean dudan saiakera liburua. 11 urteko bidaia baten 3 mugarriak. Harrezkero, geldialdiz geldialdi, gaur arte. Ibilian egindako bidaia ez da ordea aldapari gabea izan. Prozesuak goraberak eduki ditut. Dena argi eta zoragarri ikustetik neure buruarekin ernegatzera. Gorabera horietan lagun izan zaituztet asko. Izan ere, gauza bat deskubritu badut liburu hau idazterakoan, izan da liburu bat ez dela bakarrik egiten. Idatzi, neuk idatzi dut bai. Baina idazkeran asmatu ezinak, edukiaren inguruko argibideak eta nire beraz zein gora etorriak pazientzia handiz bizi izan dituzue. Unibertsitateko lana saiakera literario bihurtzeko idazkera egokitu dut. Edukian gehiago eta hobeto sakondu. Barrutik idatzi dut. Neure bizipenak konpartitu eta irakurlea horien konplize egin guran. Hala bada, liburua oso pertsonala dela esango nuke. Xabier Lete ardatz hartuta, haren poemak maletan sartuta, Oiartzun, Urnieta, Miramon eta zirkulua itxiz Hernani, nire bidaiari doinua jarri dion Josean Goikoetxea musikariarekin. Liburua beraz, kronika literarioa da. Liluraz egindako bidaia baten kontaketa. Xabier Leteren gandik hurbil egon ziren pertsona batzuk bide lagun hartuta. Haien kontakizun bakoitzarekin, Lete hobeto ezagutze. Aldi berean, barne bidaia baten kontakizuna ere bada. Xabier Leteren poemetan, neure ideiaren baieztapenaren bila. Bere oinaz eta zaurietara ukendua isuri zuten hitzen bila. Hala ere, poeta tristea izan arren, ez ahaztu pertsona alaitzat daukatela bere ingurukoek, eta topatuko dituzue bere poemetan ospakizunezko kantuak.